Pasaiako herritik notizi bat dator, liburu bat sortu da, izanaren altxor. Lehen hemen izanak, Willem edo Victor, tani doni banera, lehen aldiz nator. Bi hitz edo esan nahi nizkizueke, pixka gu gidatu gaituen lan honen oinarrian dagoen filosofiaz, ezta? Azken finean olako gauzak sortzen dira, baina arrazoiak eta motiboak ere izaten dira, ezta? Eta orduan, guretzako txikiaren konzeptua nahi izan dugu azaleratu, esaten dugu, herri txikia da Donibane, gertaera utxala eta txikia izan zen Senpelarre jaso zuen ura, liburu hau ere txikia da, baina guk uste dugu txikia eta txikitasunaren aldarri bat bezala egiten dugu, ezta? Eta dela lehenengo aldia historian hau egiten dela bertso sorta batekin. 16 bertso dira, Senpelarrek idatzitakoak, aurrerantzean galegoz, katalanez, ingelesez, frantsesez eta gaztelaniaz irakurri ahal izango direnak. Uste dut, hortik aurrera ez gintezkela iritzia ematen. Askotan txikitasun hori, txikitasunaren balioa nahazten dugu konplexu handi batekin. Bai, gu euskaldunak txikiak gara eta nola ote goaz, zer ote gara, eta azkenean ez gara konturatzen hemen egin dugun bakarra dela neurri batean, eta naiz ni oso erlijiozalea, baina Babelgo dorrearen arauari jarraitu. Babelgo dorrearen arabera, ondokoarekin hitz egiteko ezinbestekoa da ondokoaren hizkuntza ezagutzea. Eta fijatzen baldin bagara, guk hemen egin dugun bakarra da ondokoaren hizkuntza ezagutu. Bai, Galizia alde batetik daukagu, gaztelania bestaldean, katalana, frantsesa eta munduan edonork hitz egiten omen duen ingeles hori. Neurri horretan egin dugun bakarra izan da kortesak, izan kortesiaz eta duintasunez jokatu eta batez ere konplexu hori gainditu. Plaza de pasajes, hoy es noticia, un toro ha salido con gran malicia. Lo que ha sucedido os lo he de contar y que quien esté triste se pueda consolar. De Passaia la notícia ens ha vingut i ha sortit un jònec molt geniüt per consolar els que estiguin a casa fumuts. Penso explicar-los els fets viscuts.